Emaztiak ez dut entzun lehen gizona jaukirik, bana gizonak emaztia beti ere lehenik. Gaizteria jalgiten da beti gizonetarik. Zeren bada daraukate emaztiari ogenik? Bertuteak behar luke gizonetan handiago. Emaztetan nik dakusat ongi zere gehiago. Mila gizon gastorik da emazte batendako. Gizon baten mila andre bere fedean dago. Ek gizoner bea balite, elizate bat onik. Ez direute deuskai denik, utzi jauki gaberik. Bana anitz emazte da eskapatzen zaienik. Anderetan zeren baita bertutea hobenik. Nik ez tantzut emaztiak bortxaturik izona, bana bera zoraturik andriari darraika. Zenbait andre el baledi, oniri izte zargana, zein gizonek andriari emaiten du hogena. Jainkoak emaztea maite mundu oroz gainetik. Zerutika jaitzi zedin hartzaz amoraturik. Emaztiak ezarri du gure aneiaturik. Andre oro laudatzeko haren amoreagatik.